bueltatzen zaudete eta barkuk alde egin eta zaudete pentsatzen nola bueltan. Turista gisa joan, itxasoz barrena, eta izotz mendia, erori urrena. Barkuak alde egin du, orain datorrena, egin beharko dugu pinguinorena. Egin beharko dugu pinguinorena. Pinguinoa ordean etxean sartutan, Atlantida alde honek gauza asko badutan. Animaliak dira guretzako lukan, bueltatu beharko gera fokari heldutan. Bueltatu beharko gera fokari heldutan. Baina etor bidea, ez da izango xamur, Antartidari nola eingo diogu agur. Fokan bat hartuko deu, lepoz burumakur. Tiburoin bat badator, orduan guk agur. Tiburoin bat badator, orduan guk agur. Tiburoirik ez daba gertuan egongo, izotz puska honi esan behar diogu tongo. Egia da ez dala hain ona izango, itxasoa gertu baino hobe itxasondo. Itxasoa gertu baino hobe itxasondo. Itxasondo daukagu erabat aparte, gure irten bidea nolatan izan ote. Ez fokata ez pinguino, goazen jotake. Etxein barko deu planeta berotzen dan arte. Itxaro behar planeta berotzen dan arte. Aldatu beharko dugu lehen gelitun planez, animaliak hartu ta zenbat esamez, hain gaizki